Epa, kaixo. Bueno, ikusten dozue, gaur hemen estudioan gauzala sartuta, eta, bueno, kirol batekin hasiko, hasi asmatzen dozuen. Bueno, normalian, jokalari altuak izaten dira, ez oso baxuak, baloia izaten da protagonista, eta helburua saskiratzia. Eta, bueno, hortarako, 3 aukera mongotzu edaz, ia asmatzen dozuen. Lehenengo aukera, eskubaloia, bigarrena, saskibaloia, eta 3. eta azkena, belar jokeia. Badakizue? Hori da, saskibaloia, eta gaur gurekin bizkaitxar badao, bilbotar badao, Asier García. Euskal Kirolari. Egoitz Txurruka. Bueno, listo, gaur saskibaloia izango dugu izpide, eta gaur gurekin batera Asier García. Arratsaldeon, ze moduz? Ondo? Bueno, Asier, komenta iguzu pixkat, zure ibilbidea. Zelan hasi zinean eta gaur egun, zetan ibiltzen zaz? Bueno, esan duzun moduz Asier García naz, saskibaloi goikituan jogelasten dut orain dela ja 16-17 urte, eta 2016ko Rioko Joku Paralimpikoetan zilarrezko domina lortu nuen. Eta badakit gaur sorpresa badakagula. Gaur, ona ekarri dozulako zilarrezko domina hori, eta ez dakit ikusi dozuen, neure lehenengo aldizia da olako bat ikusten, pisutxua, zenbat kilo, bale bat? Kilo erdi, bueno, zoze da, ikusi, hemen dakagu zilarrezko domina, pare bat gauza ditu hostie atenzinua, lehenengoa da, braille moduan, braille izkerean dakagula hemen jarritxa, ez dakit ikusi aldo zuen, hor dakagu, eta baita, soinu desberdin bat ditzen dagoela, ez da? Klar, soinua deko itxuentzat, beraiek jakiteko zein nolako domina den, zilarrezkoa edo horrezkoa. Osa, 3 guztira, 3 domin guztira, eta 3 soinu desberdin ditugu, ez da? Talde bakoitzeko jokalari bat, erdiko zirkuluaren barruan kokatu behar da. Zirkulua, marra batek banatzen du 2 zatitan, eta horren ondoan jarri behar dira. Arbitroak baloia gorantz botatzen du, eta 2 jokalarik vertikalki jauzi egiten dute pilota ukitzeko asmoarekin. Horrela, desbideratu egiten dute baloia, eta beraien taldekideren baten aldera botatzen dute. Eta esamia da, normalean ezagutzen dituzu saskibaloi jokalariak oso altuak izaten diala, oso altuak. Zure kasuan, Asier, zenbat neurtzen dozu? Bueno, nik ez naiz oso altua, nik bat 1,82. Bat 1,82, bueno, ni baino altuagoa, hori bai. Eta badakizu munduko saskibaloi jokalari altuena zenbat neurtzen dagoen? Ez dakizu? Segurazki gure ikusentzuliak ez da, eta horretarako 3 aukera emango ditut, bale? Ia asmatzen dituzuen. Lehenengoa, 2,50, bigarrena 2,31, eta 3. 2,10. Asier, zure ustez, zein da erantzun zuzena? 2,31 zen dut. 2,31 oso ondo! Bueno, edarto. Eta Asier, oin postuak ingoiaz, zeure kasuan, ze postuta jokatzen duzu? Nik base modun jokatzen dut, eta taldeko erasoko jokoa antolatzen dut. Eta zeuen kasuan, zenbat postu desberdin dauz taldean? Berdinak, saskibaloi berdinak dago basera, egalekoa, egal pibota, azkenean posizioak berdinak dira. Bueno, 5 guztira eta importantea bebai arauak. Oso desberdinak dira arauak saskibaloi kirolarekiko, ala mantentzen dira, ez dakit urratzena, gurpilena... Bueno, azkenean, zenbait aldaketa da, urratxak guk ez ditu pausoak ematen, eta orduan ezin dezakegu 2 bultxademon aurkidi boterik eman gabe. Eta saskibaloi normalean ezin dezakezu 2 eskuekin hartu pilota, botemon eta ostabide 2 eskuekin hartzea. Geude alkia, geude hanken lusapena da, eta azkenean guk dekogu gerroi bat, eta hor justu apretatzen dugu, eta hori egiten dago gure estabilitatea alkian bikain esaten. Kantxaren neurriak 15,78 metro, saskiak altuera berdinean daude, 2,30 metro, 10 minutuko 4 zati laurdenetan banatzen da jokoa, eta puntuazio sistema berdina da. Bale, orduan izango zian, arau berdin-berdinak, baina 2 variantekin, 2 aldaketekin, ez da?
Eta zier, kasu honetan birrintzia praktik jartzen duzue, ala saia da zegoen kasuan. Zoi, birrintziak saskio legoikituan egitea zinezkoa da. Aurkia dekogu eta beraz ezin Claro. delegatu. Bueno, berdintasun mota dauz, kasu honetan saskiratze motak, ala puntuazio sistema hortan, puntu bat, 2 puntu, 3 puntu, 3 puntuak lortzen dira 6,75 eremu hortan. Zetan ibiltzen zaubeto zeu? Bueno, azkenean biko jaurtiketak asko errazagoak dira hirukoak baino, eta baita jaurtiketa libreak desdeko zu defentsariek eta asko errazagoak. Claro, eta hiruko hori sartzeko, triple hori sartzeko, ez dakit seria da. Teknika, entrenamentua, lankarga asko atzetik, ordu asko. Ordu asko emon entrenamenduetan, eta azkenean teknika ona eukitza oso garrantzitsua da. Asier, eta ze importantia, desmarkatzia eta asistentzia onak emotia, bai, talde baten, eta partio baten. Eta tapoiak ez jasotzea. Por supuesto. Eta, bueno, kasu hortan, bai, asistentziak, desmarkiak, tapoiak itxia, bai, baina joko garbisa, ze importantia, ze garrantzitsua den. Bai, klaro, azkenean kirol guztietan joko garbia egin behar da, eta gainera saskaloian 5 falta eukitzen badituzu, kalea joango zara, así que... Gaur bai, joko garbisa izan da, Asier Garzia eskerrik asko, Bilbotarra, Bizkaitxarra, eta zeuek bidizua ikusi dozue, atsegin emon, Arpietu kanalera, eta gogoratu, YouTubeen Euskararen partida, 22 iritsi arte.